hirugarren euskaraldia zetorrela ohartu ginean, ba bueno, gure artean hitz egiten hasi ginen da ikusi genuen aukera polita zala gure gimnasioan euskara sustatzeko. Izan ere fisioterapeuta gehienok euskaldunak izan da. Aukera polita zen, bueno, arigune bat sortu eta euskara gimnasioan bertan sustatzeko. Saiatu gara euskara gehiago hitz egitea. Pazienteekin batzuk hitz egiten dute oso ondo eta guk baino hobeto. Eta ba, gure artean, fisioterapeuten artean eta logopedarekin bai hitz egiten dugu. Egunerokotasunean ikerkuntza eta berrikuntza unitateko kidea naiz eta nire lankideekin erabaki dugu arigune moduan parte hartzea euskaraldi honetan uste dugulako gure osibarruan garrantzitsua izan daitekeela ba, zerbitzu oso bat euskeraz ematia eta hortarako gai garen unitatea garelako. Hemen mantenimendu zerbitzuan parte hartu genuen EUSLE programan. EUSLE programa honetan garrantzitsuena zen euskara erabiltzea gure artean. Animatu eta lanean edo lan esparruan erabili gehiago eta euskaraldia aprobetxatu hori egiteko. Euskara sailarekin harremanetan ipi ginen eta horri esker ba bueno, gaur egun be bueno, gimnasioan harrigune bat sortu izan dugu. Hori zertarako balio izan du? Azken finean Bilbo baten lehenengo hitz hori euskaraz egitea ez da bat ere erresa, ohitura daukagu beti lehenengo hitz hori erdaraz egiteko eta euskaraldiak eta harrigunak berak sustatzen duena da hoize lehenengo hitz hori ba euskaraz askatzea. Paziente horiek lehenengo hitz hori euskaraz askatzeko bai, ba bueno, lagundu egin du. EUSLE programan parte hartu dute aurten. Niretzat esperientzia polita izan da. Lotsak kendu dugu pizka bat bai eguneroko giroan ba hori, ohitura hartzeko euskara hitzeko, bai lankideekin eta gero baita ba hemendik atera garenean ba bai etxekoekin, lagunekin edo kalean. Azken finean, ba bueno, aukera moten digu ohitura hori hartzeko eta ba aprobetxatzeko aukera iruditu zait. Euskaraldian euskara erabilera handitu egin da. Niretzat euskaraldia esperientzia ona izan da eta euskara gehiago entzuten da aldageletan eta gimnasioetan. Hainontzeko lankideei ba bueno, bakarrik esatea ba bueno, datorren euskaraldian parte hartzeko gomendioa egiten diogula. Euskara osakidetza baten zabaltzeko. Nahi diegu luzatu gure lankideei mezu bat esaten gure gana hurbiltzeko euskaraz mintzatzen bai, bai euskaraldiko egunetan eta baita euskaralditik kanpo be bai. Ba, bueno, beti esaten da jende bat kostatu egiten zaiona euskaldun berriei lehenengo hitz horiek euskaraz esaten beti ikara dutelako ia berri ulertuko diegun edo gaizki hitz egiten duten. Ba, bueno, batek esaten zuelez, ba, bueno, pixka bat ez mutxo, anima zaitez laguntzo.